Eta orain berri internazionalak. Baditugu martetxaren azken irudiak. Ikus ditzagun. Nork demontre hartu du nire soineko zuria eta urre kolorekoa. Zelan geratzen zait? Ikus dezagun, aste honetan dukesako egin baditu, orduan urrengo astean komunak batu harko ditu, mentiendez? Eta gandik platerak garbitu harko ditu orduan. Baina, momentu bat, orduan joneko berrekat ditu harko dituzke arropak. Txanda asko, nano, baina nik garbetu behar dut beti, puta bidatete. Zelako janari zakarra prestatzen digun Ruben Futonek. Egun osoan zerrikairiak jate. Honezkero, bueltaka irtengo gara mendik. Gainera, janari gehiena zait gustatzen. Gogoratu, aste honetarako proban guztian artean koreografia bat egin behar duzue. Asike, bakizu. Asko entxeatu. Ados, okay, super! Ez duzu ezer ezaten, gustatzen zaizkizu, baina... Zer gertatzen da? Hori da, gaur ez da kaleratze eguna, ez? Kaixo neskamotio. Jakin behar duzue, ez duzuela aste honetako proa gainditu. Horregatik, janariaren erdia jasoko duzue.